Arratsaldeon, dizketan, eta bueno, hemen gea, soinua fondotik eitzen dute. Bueno, hemen gea beste zuzerengo batean, Dark Souls Scholar of the First Senen. Eta, bueno, ekingo jo, akordatzen mazate aurrekoan Rei de Hierroren aurkako justu borrokan aurretik geatu ginen. Eta oain ikusten ari beharko zinetekete, bai, bale. Hortaz jarraitu ingo dugu. Jarraitzeko mango jau. Eta ber lortzen den gaur, boss principala gutxen ezakatzea. Goratu jolas hone dauzkala lau boss final bezala, lau principal bezala. Eta bakoitzaren atzean dagoela hogera primigenea bat. Eta kasu honetan itxoin erabliko tau. Vale. Eta goratu bakoitzan atzean zea daula. Hogera primigenia bat eta lau urak piztu behar ditugu azken finean. Eta bueno, bate inbokatzeko zea balda hon. Momentuz ez. Eseringo iska hori falta zait. Vale. Hemen bate hongo da dala NPC-a. Bueno, NPC-a uzea da. Nola da. DLC honetakoa. Hoxe. Hora ertzen da marka hori. Ufa. Asia, ahipo eman ditena. Vale. Gemat hartukoet. Se soltatu du. Yelmo korazo, vale. Pentsatu izango ala armauran bat. Oso, osea. Pixutzua eta tanke estiloko jendean zat. Beraz, ez dut hartu. Ez horretik ez dago zerre. Eta bueno, nire intentzioa da gutxen ez hau pasatzea, eta hau pasatzea lortzen maet, zea. Gero, boss sekundarioaren bila jutea. Hau, hartukoet, ze gaina urre kolorik joa da. Beraz, badakin norbait da. Eta batekin sartuko naiz, bat eta tipo bat eta NPC batekin nahikoa. Vale. Guazen barrura. En berdetena da. Ahí. Sí. Aplikatu. Eskuduak kendu ingot. Ui. Hemen apuntatzea ez da ona. Ze bere gorputza apuntatzet. Arkerau imbezila mateu, pixkat. Joder. Caroline hori akatu indute. Bale, zua botatzeunean honea etorri berdet.
Vale, pixkat itxoin. Ai. Pozio bat hartukot. Vale, NPC-are ez dago. Puf. Joder. Ai, Caroline hori azkarriak atu da, jode. Jardun aloluko jardun da jotzen jota. En fin. Beste fiji bat. Akatze ikusten maet, askotan nahi naizela akatzen, egingotena da... sartu, hartu almak eta harimak eta... Huesor regreso batekin itzuli maiulara. Hartaran... zengoet. Efigi eta gehiago erosiko ditut. Eta NPC-are gilipoia zan nahiten gehatzen bada iskinan sartuta. Ba... Kontuz... Venga ya. Vale. Dana atera zaigezki, NPC-a ataskatuta gehatu da iskinan. Azkar egilda launtzena izan pertsona. Ba, bo. Taina ustet espata honekin nahi nitzela gainea. Erasotzen. Eta espata honekin inberdat. Beraz itxoin egingoet. Egia esan neuk saiatu nahizket. Ze saia berez ez da saia. Kontu zilbertzea eraso batzukin. Batipati da eskibatzea. Behin eskibatuta ero, nek horrez gesten diozu. Neuk saiatuko naiz. Eta geldirik gehatzen da. Oso ondo. Jargoet elektrizitatea. Epa. Beira, oin lepo askoz gehiago kentzen diot. Eta dana da zeatik. Ez ditelako inok laguntzen, bosa ez da inindartzua. Bueno, laurden bat kenduta. Eren bat. Txarrena da, hau baina gehiago, izpia botatzeuna eskutik. Bueno, ja, erdiak kenduta. Baita bi erene, nik izango nuke. Hori da, txarrena. Bueno, NPC egiteion bitartean. Bo. Kontuz. Izpian egitea da, bai. Ontsa akatu dugu, a ber. Vale. Piskat itxaron, pozio bat hartuko dut.
Beste behin. Epa. Kontu ze, askotan, zua jotzen dizu, salto hori egiten dizu eta labat eroitzen zea. Vale, toki batera do. Hemen itxengoet. Ostia. Nora doa. Vale, horra saldua. Jo, toki batera eta... Bien. Geziak inakatu dugu egia, nik ez da izatik ez deten atea. Gezia. Gezia. Bez, asko zerrezagoa zen hau, nu bakarrik egitea tipo batekin sartzea baino. Ba bueno, boss principala akatuta. Ale. Bien. Eta hemen dikengo da, hoguera primigenia bat. Algo notable delante. Vale. Mimiko bat ez da behintzat. Objeto petrificado. Hau zertzen. Objeto petrificado. Jo, nahi izan zen alfabetikoki ordenatzea. Eta berro honekin ze arma ematen diguten, Objeto petrificado. Ah, bale, hau da txoriai bota eta gauza egiten dizkitzu. Erregalatu, ustez gauzak. Bale. Hau da hoguera primigenia bat. Baina itxoin ze... Hemen ez dakit ez haute zeon. Zea bat. Nola da. Zona sekretu bat. Ah, amendik. Bai. Ustek amendik juten ziala zeara. El camino al dominio del antiguo rey está prohibido. Amendik uste jute zeala DLC batera. Baina hendik ez gara jongo DLCak azkenengo bingo ditugu. Con el agua seca. Bai, amendik juten zea... Viejo rey de hierron DLC-ra jutzea. Gugutzi dengo du, momentuz. Ba. Betetzen hemen baziola, zean bat, nola da. Jode, ez ditertengo. Pasio sekreto horietako bat, baina bueno. Hortaz, itzu ningo beha. Honekin akaso nivel batzuk... Ah, bueno, zuzena entzultzea, maiulara. The soul and the curse are one and the same. Your soul has grown stronger still. I only hope it brings you what you wish. Ma. For when the undead dies, it is never truly dead, but only one step closer to hollowing. Not all undead are hollows, but all hollows were once undead. Bueno, goratu aztu zein duzat eta deskripzioan daukazute hashtaga Twitterren komentatzeko. Serie hau igoko dut YouTubeen, jake hasi nintzen, ba, bueno, igokoet, baina, bueno, pentsatzen, etorkizuna nahi dut zuzenekoak Twitchen egin, eta, bueno, bideo normalak YouTubeen igotzen segi. Eta, bueno, nola hemen YouTubeko txata desaktibatzen deten ze oso gezki daun, ba, bueno, jarreta daukat Twitterretik eta puntu. Zer baina ez dute komentatu, hortik komentatu. Bale, ez daukat. Ni eleziko, segigo dezaket. A ber, pixua nahi goberko nuke. Borreta mauzera jokoet, eta bestea, destrezara. Vale.
Eta ez zait, harimanek gila sobratu. Eta oin berdetena da, bai, behiratu, 160. Bai, honekin ondo rodatzen zaitzait. Baina, kaso gehiago kemen zaiten. Prakak erostea. Ego jaztea. Hau da bat. Eta pixu hobeto dago eta hobetu iten dizkit estatistikak. Ba, bueno. Bueno, prakak hauek lotzarria dira, ia. Hau nahiko hona dia. Bai, baina pixu asko igotzen diate. Hau izan daitezke. Hau zer da? Ah, zetrero. Baita zetrero. Eta kasko ez dauke zetrero na? Pentsatzen bat? Ba, jongo ya kaskoa. Ez nahi oso seguru, jolazen, baina posible da zetreroan ekipamendu osoa lortzen zulean bonus bat lortzen zula. Ena oso seguru, ze pena ez daukat dirua, behatzion. Bueno, baina hau dauzkat. Venga. Dauzkat hauak, non daude? Sortzien. Gaztatuko dituzek gero, junbergia behitzea arma berrin bat baldauketen. Tipoarekin. Eskudo hon bate erosi hor dauz, dauketena utzaren urrengoa da 40. Vale. Vale, ba, kasko jantziko deu. Hau izango da, pixua pixkat hobetu, estatistikak gesten zaizkigu, baina, bueno, set osoa izatean posilea bonifikazioa lortzen. Eta hau oso guapo da. Bale, ondo rodatzen zaitzen da. Eta... zenberdon. Bai. Biatu. Ikustera zerbait maldaukan gutzat. Eta gero itzuliko gea boss opzionala itea. Boss opzionala ez dakit merezin jendeakin sartu o bakarri sartu. Si akaso, oan bezala gertatzen da. Bai, baduka zerbait. Perseguidorekin espata hauak jarri dago. Ez da zerre. Baina inderrazko oskatzen du, beraz. Ez perseguidorekin eskudo haure badago. Baina indarrazkatzen du, beraz. Eta zeakin ez dago, Rei de hierrokin ez dago, zerre? Igual magian bat dago. Ez. Mazakit. Azkar. Eta ero beste zona date bat zegoen behiratu hor genula, oian jordatzen daizela. Hortaz bidatuko deu. Jungo gea... Onna? Bai, ona jun behar dugu. Baiz, ona jun behar dugu, amendik. Baituko. Tipo hau inbokatzen deu.
Vale, saludat. Eta hori guazen. ¿Acaso tipo hace un PvP-erako? Pero bueno. Vale, hemen ez dira hartzen zen. Baten dunez. Hemen gara ez da. Vale, haude arkeruak. Vale, hemen dator. Mierda. Hostia. Vale, martela bakatu indute, baina bueno. Garbitzen lagundu dit. Tipo hori atzetika izan. Lata puta maten. Itxoin ningo dut. Horre mine mateik, Hale, alde etxea. Hortik junitzen, ez? Bai, uste? Bai, hortik junitzen. Gera da bestea hartzeko, hau. Baina, hori hartzea etorreko naiz beste momentu baten. Inbokatzai hau. Magoa da. Magoa komen izeten di askotan. Porque mina asko egiten dut eta. Ere bus. Zestu sendatu behar tipo honeko? Bai, sendatu. Mira, nik entretenitzet. Karo, nik ibili behar naiz kotuz. Bizkutara jarreko eta espata. Total. Harrapatzen man hau. Hori. Kastiatu. Magoen hau da. Atzeratu, orain gertu baldin bazat bestela lertu egiten da, pum. Eta bizitzak entzeizu. LOL. Joder. Ezkerrea rodatzeko mandiot, baina beha zeon. Eta ez du rodatu. Jo, kostago zait. Hau pasatzea. Eta txarrena da... Bueno, dezaket korrikajun eta dagna saltatu. Parean dauden guztia. Eta zuzenean borrokara sartu zehatzetik ez dizu ez egitzen. Bai, hoxe den bat. Total. Bidean akatze gana dute, ez dut asko galtzen. Igual, bizitzan parte txiki bat kenduko dira. What? Sartzeko manez diot, ba? Bale, sartzen aizala jotzen maizuen
anulatu iten dala ematu. Hori nakien. Dark Souls batean bentzet etzan hola. Poliki jongo da eta arkuakin pixkanaka garbituko ditu. Horko hartu nuen. Gaina baina elektrikoa bukat ez deporatu. Hartu netik. Ui. Joder. Joder. Pum. Buruan uste ez dutela jotzen. Ze buruan jota gehiago jentzen diozu. Vale. Jo, elektrikoakin aldeara. Bale, baina hori dator. Eta beste bate badago. Ostra, eta tipo hau. Ez dakit nola naun. Ai, amazia. Benetan parte hau izugarri zaila itzait. Esan nuen Dark Souls batean da bosak dia zaila, baina tartekoa da erreza. Jolas honetan bosak erreza dia. Eta tartekoa da zaila. Ze ikusi zuten leheno, boss finala oso errezakatu, Neu bakarrik eta NPC batekin. Vale. Se lo zoite agua. Este merece escudo gabe otea. Kontuz. Aixe esaten nuen. Hemen dentardak ezia. Vale.
Hortaz, bat etorriana izan da hola. Bat horrela. Hoe banaka etortzea, ze binaka gero... Hau gaina oso azkarra dia jotzen. Oso azkarra dia. Horko tipoa akatut. Hemen bi torri zaizkit, ez? Hemen behekoa ez da hau. Vale. Jende asko akatzen da hemen. Tipo ator saltatu egin du laba. Joder. Hauen armaura gai naiz, baina buf. Kriston kolekzioa egiten. Bale, ja suposatzen da oinez etortzen dien hauek bale diela, ez da hola gehiago. Eta ongeatzen dana da oire. Estamina oso. Honik espata una eta. Ez dakit zein dan daukan hau. Baina egiten du movimentu hori. Hori bai, gero geldi denbora askoan gatzen dira. Espata kristona da. Baten heltzen dut. Txikia ez. Arn, beste ezean bat arte batzen da. Ezki arazoa hori da. Amen. Batematik ezartzen mazia, bosa indartu egiten da. Karo, bosa hau batipat tankeatzea berdezu. Norbait tankeatuko eguna. Bi hauek hartuko ditut, ambulantz eta zeago. Berdezu bat tankeatuko dituna. Eta nikoen ez daukat kapazidade hori. Vale, pikakin. Vale. Bat magoa izan daiteke? Ambulantz hori? Bai zengoten? Bai, magoa da bat. Eskibatu bestik ez. Enkargatu iztela beste bi hauek. Akatzez. Igual noizean behin golpe txikin bat emago joat. Vale. Kontu Silver, ja, ze boss honen txarren hau da. Zeiten dala. Indarra hartzen dula.
Jode. Ez, tio, fase hau da txarren azpata zutan jartzen duene. Eta zer rango daukan. Ez que ez da normala. Lekua txiki-txikia da, eta karo, beha daukar rangoa izugarria da. Buah. Pozioa jarriko ditut. Bai, ahaztu zait. Gero akordatuan ez, gertuatutakoan. Ez, urrutiatu. Mea magoa, eman egurra. Ondo iteu tilzenut horrek ze pikakin urrutitik atakatzen du. Eta boss honentzat kaso hori da. Bien, akatu da. Azkenean arko hartu dut, pixka launtzeko urrutitik. Azkenean! Bueno. Eta ondo iate. Caballo. Ba, vale. Behin anuntzio nobera bat. Vale. Bigarren golpea eman diot, ze ez dakit lehenakin ikutzen nion da. Escudo porcino. Epa. Txerrian muturra garrita. Eskudoare behitu barra daukat. Zendan honena. Den nabilkin hau. Hau da, baina pixu asko. Hau hona da. Hobeagoa da. Eta pixuan barron zeiko genuke zeatan, Eguneko 76. Hau hona da, baina zeurenik oain robatu. Eta jartzen badet hau. Bueno, antzeko. Eta hau jartzen badet. Ba ez antzeko robatzen da berez. Hortaz eskudu hau hartuko du. Jode, zer. Hau. Ba, honek nola eskalatzen du? De indarrean. Eskudu hau hona. Ze destresakin eskalatzen du. Bueno. Baina hau irikikot. Eta... zen behar duen. Bai, hemen juten nintzen. Hemen juten nintzen beste zona harta. Eskarakora zaudena. Eta... behiratu behar duen. Ai, ez ditena behiratu da.
Ez du zerrit. Bueno. Hor nahi bazun segitzea zeiten. Bere eragia lurre jotzen. Hemen ebitzeu algo notable baino ez dago esan. Ez dutan naukan hau egiten dutela. Fragmento grande egiten eta, joa. Jo, eta 3.000 harima berriz. Kabain, beldurra mateit. Zeakatzen man haue, toki baten, neko jodido dana. Honela, areri bat gutxi hau. Biak indarra, baina nik abiaura. Ez, enberdet. Tira. Honi egin eraso eta hau plataforma honta jongo da. Vale, va gutxi hau. Urrungo objektiboa izango da ura. Asmatzen bade. Vale. Ja, tira. Askar. Bai. Beste bat gehiago. Amendik igotzen zen, ez? Bai, bale. Eta behiratu berde, piedra efarro zori badauketan. Zein aurretik. Hortik badago gauze bat hartzeko nahiko zaiana, ez dakit zaiatuko naizen, hori zaiatzekotan ingo eta harima guztia gaztatuta eusketenean. Da, anillo de serpiente lortu genuna, harima gehiago lortzeko zeatatik, etzaitatik. Kakazarra. Bere aurka borroka enber. Joder. Arrelazo, azkar. Vale. Bien, fragmento grande titanita. Espatau hobetzen zeitzeko. Bale goit. Itxan. Amen. Hori da. Tipo hori. Banekin bai, oendik bat emat falta zitzaitela. Baina godet plataforma moitu. Ari zaitez, ja disparatzen. Ez? Zein ari zait disparatzen? Bale, betikoa.
Coño. Berandu. Alortzeten bultzata eroitza. Bueno, ja baina nuzkio. Neukakatu. Vale. Hortaz. Kontuz. Nondik aizeit? Estetik usten. Ura izango da? Pixkanaka. Rentable hartatzea fletxa egiten, 1500 emate eskit. 1500 dia azken finean, 150 fletxa. Ba. Hortipa da. Bai. Tangoian beste bada. Baina, hor goiti jungenean? Ez, hemen goiti jungenean. Epa! Ze azkarrakatu, ez? Bale, han utzi duna da... ez da reseteatzen hori? Katu nun hori, orduan. A ber... hortiator... Eukibanon plataforma zein da... Ez. Soltatu. Zenbat kentzen diot. Lepo kendu diot, bi golpeaz akatzeitut. Bale, gecko bat. Bueno, hori hartuko du beste batean. Hemen arazo da zapaldua pasatzea. Bueno, plataforma zengoet. Altxako ez berriz. Altxa ez, jetxi. Ostia, izan da za eta hori. Bueno,
Lehenko altxatu egingo naiz. Toki seguro baten jarri. Toki seguro izeta honena beti pareta iskinean. Eta behiratu Piedra de Faros horietako baldaukate. Bai, bat daukat. Vale, horretaz balio egite. Gaina, piedra regreso hori daukat. Bueltatzeko ere. Eta mendi pesteron baita jutea. Vale, ja itzulera ez da. Vale, ura da eta zertzan, timo bat? Behiratu ez dakit, dauden batzuk ez dutenak balio, ozer? Eta mendi noa jute gotea. Vale. Komite de bienvenida daukagu hemen. Bale, blaengo estaminak ematen dit 3 gezi botatzeko. Eta 2 faiatzen baditut, ba bueno. Komene zait 3 gezia batea botatzea, sinkronizatuta. Kakazara. Ze bestela ezin naiz dispatzea ego. Imaginatzet honen noa jot ematen. Puf. Joder. Vale, akatuta dago. Eta 3 hau falta da. Hemendik ematen du, frentean daukagun tokitik. Leheno esan dizutet, ondala gutxi esan dizutet, eraztun bat zehola toki zail batean harima guztia gaztatu dagoen behar nuela. Ma uste horre ematen dula. Baina hor kofre bat eta daude, eta ingotena segurunez hartu eta labatan hemen arriskatu gabe hueso regreso bat erabilita eraguna itzuliko nez beste batean. Haz hostiako emagitena. Vale. Vale. Incienso bobalikon lepo mateskia hau. Baina mendia. Fragmento de titanita, flecha de fuego. Baina junbertzea mendik poste hauetan gesten. Eta zea. Eta momentua da oso arriskutsua dago. Toki bat, eta boa. Gran hacha de caballero negro. Epa.
Eskoratan egongoa. Indarra auketen nentzat, batipat. Jarrikoet ikusteko, zuek. Nolakoan, eskora. Epa. Pum. Pum. Eta estamina oso bi golpetan. Horta zamentzan, utxikatan agelau. Ba, bertzea, jaisten. Tartean hor daukazu zerbait hartzeko nahezu. Eta hor dago kaldero bat, zeana, labakin. Eta ere bertzea justu kalderoan iskinan, ez kalderoan barru eta ez kanpoa. Bueno, berro eta 7.000 harimakini noa arreskatzea. Volver al último gara eta listo. Eta viajar Mayulara. Beraz bakiu zer daun. Ez detena olertzen hor Fiedra de Farros hori bilita ura ateatzeana. Operatuko et reforzar. Hain daukau. Gehi bost. Gehi 6. Eta, bale. Bai, gehi hau hobetu lehizke? Bai bada, hobetzea. Eta gehi 8 iratzen da trozoitetan eta falta zaizkit. Eta haure mejoratzen jula izket. Eta jungo ya mejoratzen. Eta lare berrogeta mila. Erosiko ditut geziak, gezi batzuk. Ba, 200 bat. Epa. Bi milatik, 200.000 hareman gehatzen zaizkiu. Eta berra hone baduzkan efigi humana hobeste horiek. Bai, baduzka. Bostero zikitugu. 10 bat amendik. Vale. Hortaz, jungo da, ez, amendik ez. Amendik. Leheno zaizut, harri batzu jasoitutela, harri haietakoak zehai botatzea, txoriai botatzea. Zerbait ematen digu, txoriak. Ez da gira, hau ustetetzen utela ikusi, behin egin nun, eta kameraz kanpo egin nun. Ez, amendik ez da. Jumbar naiz, amen, behetik. Hain ez itzultzen azirako tokira. Ikusko zute. Hor tutoriala zegoen da tokian. Que por cierto, hemen tutorial batzuk itxitan hauzkan. Adibidez hau. Karo, bai, egia. Hau ze horako. Bueno, horti tontakeria dago, Junda. Jarriko zuten hori zeuruen ezean. DLC-an, bueno, pixkat zaio egite. Zaiago ez, horra kostatzen zaiteko, baina ez du menezi. Venga, lataik ez. Hortaz. Piedra zuaiz. Uste banaka jun bertzeala soltatzen. Batera soltatzen badituzu ez dula ondo iten. Bale. Eta bain... Haure... Uste eta haukek onartzea ditula. Bueno, ez baitu onartzen, lurretik jasotzea ditu eta punto.
recoger objeto. Vale. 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 Anillo blanco, vale. Behiratuko dugu. Goia banaka behiratzen, bestela gero zerbait zeuru pasatzen dugula. Anillo blanco. Es... Anillo blanco. Cancela de un espectro. Buah. Zeon hau PvP-erako da, Hau PvP-erako da, ze PvP-en bat baditzezu, hau jaztezu, eta karo, beha pentsatzen dut dala, enporaio horri biltzen diaga, fantasma txuri batzuk diala internetik dabien beste jende bat ikusten dezuna. Pentsatzeu, horietako bat zehala, da zure albotik pasatzen da, da zu gatzetik, danba. Bueno, jantzikoet naukana, uste eta uzala. Bai. Vale, fragmento de titanita, ondo. Piedra débil. Zer da hori? Piedra débil. Ez. Joder, ba ez da gutxen. Piedra básica. Egongo ya, amen. Titanitak daute jantokian. Amen, piedra débil, embui de magia. Vale, hemen laiga harri hau lortzen. Jode, hoi lata puta matitena iTunes hostia horrek aktualizazioa daula. Bueno, piedra débil hau imbuitzeko dia. Venenoare badaukau, basika, magika. Hau magika da, eta hau magia, eta hori magia. Bueno. Eta nena eta elektrika. Titanita centellante, vale. Hueso de dragón hori ona da geroako. Losa titanitare ona. Eta bueno, hori dana eman digut. Bueno, ondo torria bat eraztun hori. PvP-ako. Nahiko nuke seria bukatutakoan, eta delizeak eta indakoan, pixkatzea ekartzea. Zuzenean jolazten PvP-ra. Eta anillo hori eta beste batzuk eta jantzi eta bueno, ikusteko. Hortaz, nundik, bai, bakien nundik jumertzan, baina gehatzi zaizkigu dirua haukau. Beiratuket leheneno, etorri eskailerana. Hemendik ez geha junber, oendik. O ez da komeni bentsat. Hora, zerre berri baldaukan. Ez. Ai, zeana junber du. Arma berezia saltzeituna ze boz opzionala katutakoan haren harima balio digun zertako. Bueno, nentza, zer ez? Eramen gauratu ziola katu bat bezala hitz egiten zuna. Katu bat bezala ez katu bat hitz egiten zuna. Hau ez da bateri txarra, Akatzen duzun pertsona bakoitzan osasuna errekuperatzen jutu zehala pixkanaka. Batipat zona zeharako, bozak ez bestetarako. Hau gero erosi berdezu toki baterako. Ez daki zertarako nahi dezu, bueno. Erosin bat. Eta igual jarrit, eta? Bez.
I'll be around. Eta nibelezioko, ja. A ber, dauzkan harimakin, akaso 2 nivel. Ganezka. Baina, 3 ogere primigenia piztu ditugu? Bai, ez? Uste baitz. Destreza jokoet. Eta no, 4.000 dauzkau. Nahiko genuke. Hemen oain arman baldin badao eta erosidarra baldin badakau, nahiko diru. Comerciar. Bai, zerbait badago. Bai, demonioa fundizionamen. Bai, baina indarran jente antza da. Bai, indarreko zea da. Bai. Ataque especial, ataque fuerte, vale, ataque berezi badauka arma honek, baina, karo, indarran buldain berdezu, aprobetxatzeko, eta ni ez dut pentsatzenik, beraz. Jarraituko dugu. Jula itzuli berdeu. Eta bide bat hartu. Bueno, ja ikusi dut DLC-era juteko, DLC-betako batera juteko. La corona del viejo rey de hierro uste dela izena, DLC-ana. Baki un dihun bergean. Eta, bueno, baina hemen dihun bergea. Zona hontan uste pozoina eta daula asko. Baina nago seguru. Coño. NPC amateu ez? Bai. See that statue? Gives me the willies. You stare at it for long enough, it starts to look alive. Ze estatua? Just doesn't seem quite right. There are no craftsmen around these parts. Hey, you don't think a real live person is turned to stone, do you? Ah, bale. Bai, hemen zea leizke. Horrek uste inuzen bat pertsona batzuk petrifikatuta zaudela. Hauietako bat. Hitz egiten jarretuko dugu. Baina ez dut nena ikusten... Has visto hor, ez dut ikusten... No, leizken. See that statue? Gives me the willies. You stare at it for long enough, it starts to look ez? alive. Hor aurrena. Mira, pozoinak nola dauden, hauek. Estoy barra beltzarra aquí. Vale, zona hontan ondo torriko zaigu bai hau jartzea, eraztuna. Arrau da, karga maksimoana. Eta kentzen maet buk pasatzen naiz. Bai, pixu gehiagi. Ah, bai, hemen dago, behira, non dago, zea. Emakume bada. Hortaz hau jarri berra auket. Hau da, azkar esapurtzeko armak, baina baina aktualizazio jarri zutenentik iatz eskit apurtzen. Hortaz, ez dakit zentzuan dik daukan hau izatea, oa momentuan. Hau da, estamina asko azkarra horrek bertzeko, hori bai, eta hau da,
Aumenta el ataque físico. Karo, baina ataque físico, bai, hori ondo tortzit zait. Hortaz hau kendukoet eta jarriko etena da... Hau, jendea engainatzeko. Ez hau ez de jarriko, Epa. Vale, hau da zeiteko. Ez... Bai, hau jarri behar dugu. Venenoan aurkako bat eukiko nuke. Ba, hause. Akatzeten bakoitzeko errekuperatzen naiz. Bai, ramainan tomo fragante iribilkoet. Zestur gehiago. Thank you. Thank you. I've been petrified. Hard to speak. Jo, neska urtrago bat hartu zen. Give me a moment, please. I'm fine. No, I'm fine. Really, I am. My name is Rosabeth. Thank you so much for rescuing me. Oh, you're that traveler. What? I still haven't thanked you. Well, I'm quite a hand at pyromancy, Vale, piromantiko. so perhaps you could consider this my thanks. Hombre, I was attacked and turned to stone, I think. I owe you my life. If you had not come... Oh, I feel shameful wearing these rags. I hate to burden you further, as you've already saved my life. But just look at me. My clothes are in tatters. Do you have any clothing that you could spare? vale. I'll take anything. Whatever you don't need. I'm not particular when Bueno, it comes to dauzketenen armor. Anything at all will do. 30.000 armadura labazko toki hartatik lortutako gaietako set bat emango jot eta punto. Eta ekipo kaskoa emango jot. Oh, kapitanes, caballero. Hemen emango jot errepikatuta euskatenak emango izkoan. Hau. Caballero. Full equip, caballero, algo. Vale, total. Comprar objeto. Oscura. Ah, veneno nahi dut. Nik. Piromantikoan zea falta zaigu, ez? Guantea. Amen. O badaukeu ja. So, after I change... But perhaps Muju... Etxean, Ah, bai, badaukeuta.
coño? Vale, vale. I'm going back. I hope we can meet again. I have my very own. His name is Carillion of the Fold, a famed sorcerer in Malfia, our hometown. I was fascinated by sorcery, and so, well, he's so unique, you see. When he set out for Drang Lane, I couldn't let him go alone. But we were separated quite early on, I'm afraid. I'm rather unskilled, and the Lord probably ditched me. But, oddly, I'm a fast learner when it comes to pyromancy. What we're fascinated by, and we're skilled at, are not always the same thing. Oh, why can't I just focus on what I truly enjoy? Oh dear, I shouldn't be so choosy. It's hardly my place. I have my very own teacher. His name is Carillion. Vale, errepikatzen nahi da. Wait. A ver, tipo, honek zezaten nuen. Clearing the way was you doing, was it? Espata hori... Didn't think you had it in you, pal. No. That's not like it sounds, no. It was a pleasant surprise, that's all. Gero kaso lagundu egiten digu. Thanks to you, I can resume my Bai, ematen du ez. If we share the same path, I'm sure Ba, hori zate maizu, ja, seguru. we're gonna meet again. I'll repay my debt to you in battle. Bai, zeurunez, zona honetako boss bat, ten lagundu ingo egula. The road ahead's gonna be long, but I'm here to help. It's a true man who honors his... I swear it. But Vale, gesto bat. it's a true man. I swear it. Vale. Ba, oazen aurre. Hemen ate hau da. Vale, bi hostiako... Hau, akatu ditut. Ez da notizi txarra. Bravo. Txarrena hori da. Goikoiek gaina astoratu ditutela. Ez lagundu. Neska. Bala, hemen arazoa da habla usted. Pasatzen banaiz gero ez da atzeako bueltaik. Quieto parao. Hogera bat aurkitu arte. Ne pasen berge. Eo? Ez, hau irikitakoan ura izten da, eta amendi maiula ezin dia buelta. Egia, hori izan. Eta hemen dago, hobera bat. Bueno, ja bertan geha. Maiulatik honea salto indezakegu. Bien. Beste estuz bat eukiko dugu. Baitxan, lehenengokoi parte hau behiratuko dugu.
Hala mendi. Bala, zer ez? Coño! Ni pentsatzen zea zala? NPC bat zala? Paretan da behitzen nahi naiz. Zebe, elikit harrituko bat, Hemen jendea dago, beste ate hauetan. Entzuten dut eta. Batzuk bi golpe sakatzen dira, beste batzuk batez. What? Vale, ba hemen ez dago zerra. Así que, guazen hona. Harritzen dauna. Uste nuevamente bideo bat zeula. Igual aurreago dago. Alma debilitada. Kontuz. Zeitik horre harria botatzen. Vale, bat fuera. Vale, gema de vida bat. Hor goian zozo esan. Vale. Ondo, arrebik ondo etortzen dira. A ber nola iteten. Vale. Vale, beste gara bat. Ah, vale, hau da, nik izaten nuen topo. Dauke jutea
Oamendik. Oamendik. Lehenengo uste eta amendik joan behar daula, baina no, eso seguro. Hortaz. Azkantzatuko et. Eta behidaia kutu guen madiunara zea daukat. Frasko ez duza mejoratzeko. Eta... Non dao... Jo, hemen dao. Eta neska hura ez da etorri? Here, let me see it, so that I may help you to see light, however. Ai. Pazientzia zertan, baina zera bat, fortalez... bai, 6 eta baina gehi bi, ustet. Hortaz, jarraitu behar dut toki berdinetik. Ea esan lehenengo hogera hori ez dakizat zertako da. Ze, ez da zona bat oso zaila, no? Bueno. Oain, sartzea baso baten belaino da ona. Eta ez da, ia ezer ikusten. Onan ikusten da zerbait pasatzen. Jotzen dioten. Arazoa da, basontan dabil fantasma o mamu erako bat, keztezuna ikusten, eta atzetik etorri eta atake kritiko bat egiten dizu eta hil egiten zaitu zuzenen. Barre, honi joiot. Ez dakitena da, zen demontrea da, nau? The fuck? Hau izala izken mamu hori hiltzen da. Ez dakit, igual ez. What? Zer reizei jotzen? Pausoak entzute ditu da nik geldi, no? Puf. Bai, hau da fantasma, beira. Ikusten, puñal batekin nola da hon. Eta etorreanen transparentea zan.
Ba, oain errezago da ikusteko. Nik ikusi nuenean mentzat serie baten ikusi nuen Dark Souls bila, uratzen Scholar of the First Sin, eta zinezkoa zen ikustea. Entzunen behartzen hon. Igual jendeak kejatu ingo zen. Ze gaina bizitza auka, Arraia San Kriston putada da. Epelainoan zertuan. Ez da zer ikusten. Amendik bai, aldiz. Honena akatzea da. Ez da egitena da. Deskantzatzen bat hogeran, gero berriz agertu ingoa tipo hau. Junin da... Ah, no. Vale. Hor bestea dago, ez? Baina hemen garrantzitsua da geldik ez egotea. What? Eta ja hasi naiz galtzen. Kontuz. Bez. Bale, behin jotzen diotenean, zeagatzen da behain bizitza. Hor daude bi, Bat hemen. Joder. Bestea hor dago. Antigua Anillo del Sol. Gero behiratuko dugu zer da. Benetan ez dakit... Ez dauen ideaike nora noan. Mierda, ez dio golpeik eman. Bale, ez da mimiko bat. Anillo de Cloranti... Wow, justu... Ez dia bate ezeak, Inungo bromaik hauen aurka borrokaita. Ez dakit, osortzen zeitzen duten? Ose de Montra. Zean behar duna jaso. Laberintutan da, enberrizetan dana. Alde bat hartu, eta beti alde hartatik jun. Bueno, hemen hogera badago, hemen txe. Ostia, bentsazia zala! Nola da? Interpreteko norbaiten zea irudia, baina
ahaztu zait, ez nabila internetetik. Hau, deskonektatu indala Steam, beraz. Hemen oain asko ikusten da. Ben belainotik atera eta... Amen. Vale. Eta nik torri naiz... Amendik... Baina amendik... Ez que hemen da objektu bat hartzea komeniana. Hortaz, objektu hori topatu arte jarraituko dut. Balean bat ikusiet, zehola. Ez! Ai, diskuta eman diot. Zer da hemen? Vale. Ai, eraztuna ez dugu behiratu. Hemen dabil, bat emat? Hor. Fijatu ezin dituten. Fuera. Mazpare emangoet ez duzea. Asko kenduko aliki bat bizitza. Hau da, nahi nuena. Tokio. Semilla de fuego. Leave me be. I like it quiet. Leave me be. What business have you here, traveller? Mazka bizkarra, behai You may call me Vengal, if I deserve a name in this sorry state. Komunea honek nitzaita zeunen armaura oso ona da. It is rare to flap these guns. This is pleasant. Long ago, I was hired to defend the kingdom. I remember a long, brutal fight, and then somebody killed me. So I thought. Hori da, gorri hori, buru hori. Came to and found myself like this. I don't know what explains it, but it's not so bad, really. Now I watch the days go by, gaze at the night sky, thinking of the finer things, far removed from war. I'd grown weary of battle, but did not realize it until now. I know not what brings you on this journey, nor will I deign to ask. You may bear a great burden, don't we all? I prefer to stay my distance. But I want to warn you of something. My body. I see visions. My body, headless, raging without me. My body wielding my sword, a sword forged only to kill. My body will show no mercy. If you see the wretched thing, stay far away. I learn new things every day. Things never learned in battle. And thanks to you, I've recalled the joy of conversation. If I can help you, if you require something, do speak up. Mata aprender gesta. I cannot lie. Sometimes I wonder what's become of the kingdom. I was a hired hand, yes. But we soldiers stared death in the eye together. And for His Highness, I am afraid. But perhaps it's for the best. We knew not what we
fought for. I was born in Feroza, to land in the distant east. When I was born, we were already mired in prolonged conflict with our neighbours. Eventually, our kingdom fell, and our people scattered. It's been a sellsword ever since. All I ever knew was war, and I can imagine no other way to live. What a fool I was. I'm grateful for these peaceful days. But such contentment lies only in the here and now. Why must life be so confounding? Thank you for lending an ear to my ramblings. Here, take these. I've no use for them. Go along and resume your journey. Vale, erosteko Claymorra eta espadoia. Hau dia indarra juten dian buildentzan. Gran fletxa destruktiba. Onda laro dauzka. Beak, baina ez ditu behar. Resino de pino dorada, beira. Ba, erosteko meni zaigu. Bosan aurka borroka iten deguneako. Eta barrera magikaz. Guzgean ez magoa. I cannot lie. Sons, I was a hired hand, yes. In fact, but I was born in Feroza. Well, it's been a son. All I ever knew. What a Vale, venga. farewell. May we meet again. Hortaz. Very soon. Eba. Kaskoa. Oan daukeu hau. Eta hau, pizuz gehiago da, baina begira nola igotzen dian estadistikak. Oso kasko hona da. Eta bueno, pentsatzet ez dela asko berdin rodatzen zaitzen da beraz. Jarraitzen dugu. Segituko dugu. Pareta eskuinea utzita hemen bueltaka. Arnoa iristen gehan. Bale, iritsi geha azidako toki honta. Eta oin eskuineran utzita juten magea, iritsi horko ginateke beste hogera harta. Nahi dut beste hogera harta jun. Hartara amengo gauza guztiak hartu eta, bueno, bentsat. Bale, beste norbait bada. Vale. Vale, oan ja. Ez dakiz espata daukaten behaiek. Ba, behai kombo bat sartzen maziaten. Akaso akatuta no. Bale, hemen egon naiz. Eta hor behitik eroiten naiz. Eta hemen dago tipo bat. Kontuz. Ze behai ez zure bizkarrean jartzea da ono okerrena. Bale, bai. Hemendik juten geha. Igual erdi aldea da, osea. Zerbait. Nola. Zerbait hartzeko, baina, bueno, puf. Ezke belaino hontan. Topatu zaz. Vale, ba, hogera hontan deskantzatuko deu. Vale, vuelta eman berdet.
Eta momentaten jugo naiz zona ontako, baino atzeko gerara ikusteko eskuineko bidea hartu du, belainotik, ezkerretik zer daun. Begiratu bakarrik, zien ez gogoratzen zertzeon. Hemendi noa jute zen. Ez zait bat gustatzen. Iez egiten dutenean. Vale. Joder. Poa. Uste baino rango handiagoa dauka. Hau lortzea, akatzea lortzetan, eta hortxe guztien daun. Arima asko nauzkan. Ez dakit oin, egia zen. Kauen. Ez diote zer kentzen beraz. Ez ditut gastatu lehenko. Kontuz, atzea estetik guztien. Atake fuerte aitea nahiko kentzeo. Bera, ikusten anilloak enduet pieza espatek aguantatzeko, eta lare pila eta aguantatzen be. Partxa sartu ziotenetik nabari da asko. Ez que absurdoa zan leheno, ez zan normala. Hogera batetik bestea juten espata gaztatzea. Ez que ez zan normal. Eta logikoa. Nire ustez hori Miyazakin eraki izan zen. Etorri zanean Bloodborneako eta bueno, eiten aizian oindik zehau, eta esan zula. Eta jende askorek kejatu egin zen, Hau. Venenoa observe da. Kontuz. Ez. Anillo den ladrona. Beste eraztuna ez dugu iratu. Hortaz. Hau zan. Explota al superar el límite de daños. Vale. Eta bestea hau zen. Aumenta los ataques con puntos de salud bajos. Vale. Hortaz no dijo un vídeo hau. Vale. Esaten ikun, ez du ematen oso adiskidea, hau. Bueno, desente kentzen jot, eta nahiko motela da.
presenta el símbolo del rey. Ah, vale. Ona etorri bergea omega, hogera primigenia guztia piztutakoan. Eta simbolo del rey daukagunean, ona etorri, eta mentik jutegia ja zona sakoneta, zanezkena. Hortaz, oen tiratu erdeu, leheno aurkitu den hogera hartatik. Vale. Alare hortik zoaz ja jolasan bukara aldea, baina izugarri falta da hortik alare bukara iristeko. Da, bueno, maiola itzuliko gea, ez detena ikusi da, neska hura bueltatuan. Bai, amen. Armaura osoakin. Oh, there you are. I'm here in Majula thanks entirely to you. You even were kind enough to clothe me. Thank you so very much. The only thing I can offer is pyromancy. But if that might help you, come to me. Vale. Be safe. Vale, darrek ipostegi gehiago zertakoan, itxura saldatzeko da. Hortaz, arma ezin dute gehiago hobetu, ez? Ez trozoitetan eta berdet. Dautxigatan ara ezin dut. Falta zeiteta pieza. Ba, hemen utziko, eta armaura ez ditu normalean hobetzen, aurkitu arte jolasa amaitutakoan armaura bat gustatzen zaitena. Orduan zaiten dut. Hobetzen dut, urrungo partidako, o bestela PvP ebiltzeko. Eta bueno, hau izan da, gaurkoz, nahiko inditu, ez? Boss principal bat hildeu, gero boss opzionala, gero beste zona bat ikusi deu, eskarak igotatan dik urrengo batean saltatu berdeuna, eta bueno, hemen pixka desente ireki deu, behelainoko zona hori ere behiratu deu, hartu deu objetu hau, kasko hau, bat ipatonan zana, eta bueno, pixkana aurrera guaz, espero zuen gustoka izan dela, eta ikusi urrengoan, ale ba, aio.